Gipuzkoako zein herritan hasi zen trilogia, Errezil, Ataun ala Ormaiztegi. Hartzila, mutxila! Ataun! Errealitatean nola deitzen zuten bere soldaduek Zumalakarregi? Osaba Tomas, Osaba Tomas. Hogeigarren mendeko zer pertsonaia berpizten da bigarren filman, Jose Antonio Agirre, Jose Miguel Barandiaran ala Salvador? Jose Antonio Agirre. Nongoa zen lehen filmean kutsatu zen gazta, Idiazabalgoa, Erronkarikoa, Belokeko Abadiakoa? Idiazabalgazta. Zein egunetan hasiko da berria ematen Napardez webgunean, urtarrilaren 13an? Urtarrilaren 27an? Zer kazetari agertzen da trilogiako hiru filmetan, Xabier Euskitze, Martxelo Tamendi, Gorka Bereziartua? Bereziartua kazetaria da. Zein umoregilek egiten du aldugokoen buruzagiaren Napardezen, Idoia Torregarai, Mirarei Martiaren, Angel Alkain? Miraria handia. Zein bertsolarik egiten du Mar Legasena Napardezen? Ondoni Gaina, Aitor Mendiluze, Xabi Maia. Xabi Maia. Napardezen Ibaiko eszenatan, desagertutako zein alderditakoak azaltzen dira papatean? Euskadiko Ezkerra, CDN, Unidad Alavesa. Unidad Alavesa. Zenbat irauten du trilogia osoak, bi orduren bueltan, The Irishmanek adina ala 9 ordu? Uste dut lehenbizikoa.